hartzu nahi duzun doinutan eukian osatzeko gaia. Amildegia sentitu duzu antzinean. Jauzi egitea deliberatu duzu. Zeruko segariak pentsatu zenbat belar, ebakitzen omen du aski sasi otelar. Zentzugabeko biziak utzian hau hainmear. Malkoak lehortuz jada ezin eginik negar. Erioren zaiego naiz, 20 urtetan zehar, baina ez du etorri nahi, beraz nik joan behar. Eta zuri beltzean horri ikusi dut ama, enezazpi urteko burukiko pijama. Ta Argentinan beldurtu ninduen armi arma, gero lagunen arteko lehenengo patxarana, gero hau gero ura, denbora hontan barna, bizitzako argazkiak badatoz nere gana. Eta azkenerako trikotatik tiraka, uste baino lehenago azken kolpea taka. Nola esplikatuko dut nik heldu den etapa, ez da erraiten erresa lauden edo aldapa, baina bilakatu naiz urrutiko pirata, maite ditudan guziak hantxe bizi dira.